Deskontrol taldia lehenengo eta Garaiberian Kaineria 13 taldia sortu hauen herriko bestein lagunekin batera nerabia zala. Harrezkero talde askotan ibilitzakoa da Jon Zubiaga osoron. Agertoki asko zapaldu ditu eta agertoki gainean jarraiketan dau gaur egun be musikari lanetan batzuetan eta aktore bestein batetan. Victimas Club taldeko baxu jolia eta Zero Punk Rock taldeko gitarra jolia da gaur egun, baina aurrez urtiak egin ditu Arrasateko Gose taldian be 6 disko argitaratuta. Tekagaz eta Temeaz taldetako kidea ere izan zen besteak beste Ripeko Jul Bolinaga eta Lapoia taldeko Ebaristorekin batera. Eta azken horrek bultzatutako Gatillazu taldean ere ibili izan Arrasatekua. Anita Parker taldean ere jardun izen dau, gaur egun taldia itxita badaukabe. Rock and rollak ez daula dirurik ematen. Hori izaten eguen garai baten ertzainakek, zuri dirurik ez dakit, baina zen muton dutzu musikagintzak. Ez da, hori laskaotxekik esan zaben bezala ez, rock and rolla eta guzti hori drogi esala. Drogan antzeko ez, engantxe bada, nire ustez behin probatu ezkero eszenatok izan adrenalina hori eta energia trukeketa hori, saia da hastia, ez pauketzu golan esperientzia traumatikon bat edo. Bizipoza eta askatasuna, egiz esan ordu bete edo ordu tardi egoten zaren hori, eszenatok izan egoten zaren denbora hori libre zara. Urte asko dara diozu musika egintzen, zelan ikusten duzu gaur egun euskal musika esena? Bueno, eske zaila da definitzia, asko aldatu da, nire ustez, orain bitartekari asko gehiago da, solan profesionaltasun puntu hori hartu da, baina ez dakit gero beste alor batian leku berdinen gaz, prekarietatea eta hori, eta proposamen aldetik oso aberatsa da, nire ustez, inoiz baino aberatsa eta teknika aldetik geroz eta hobi hauak die musikarixak eta gaztiak askoz be argixau dauki edana eta askoz be errexau itzen da hori edana, gu baino edo gure generazioak baino, baina egize da ondion inertzia batzu badazela, ondion bitartekaritza, produzio eta hitz ingles asko ekarri ditugu, baina ondion nire ustez gero kanteran edo basian ez dakit hori txarraura jundan, ez? Apurtxo bat igual dana formalizagoen ja, eta ontsa espontaneitate hori galduen, igual eskaparate politxa dauko, baina igual almazena ez dau zain ju. Punk rock taldeetan hasi zinen zu, eta punk rock talde, baten ez, bitzen. Lehengo bati buruz, zeron, jarduten dozu? Hori zen da, apur bat, bideguru utze baten elkartutako lau lagun gare, txerra alde batetik deitu zutela, eta orduen neu esan zehaitik ez? Eta leire, berakin piztu punken aritutakoa, eta hotxe, begitruk taldeko gazteiztarra, juan, eta egiz esan nahiko horre elkartu gare, eurok eratu zien pandemia gara izan nolan apurtxo bat ezakizila nundi jo, neuben hauen hor, Anita Parker utzi berri, kajoien nauzka nolan kanta batzuk, hasi ginen partekatzen, eta dana oso espontaneo eta oso punk rock, aintzinako punk rocka bezala, oso fresko. Eta ez dakit, ez da niku gaitxuria horrenak eta bateko talde baten bakarrik ebiltzia, ze Victimas Club taldean beba zabitz. Bai. Horre Joseba Lenoir, adibidez, topoko dugu, edo Tapela. Beste txakusarrasko. Niretako hori lujo bada, ez? Miresten duten musikarixak ziren, eta die, batez be, Submission City Blues taldean jarraitzaian itzen, nauen enien, eta orduen Pela eta Joseba elkartu ziren azken kontzertuan eta komentau zaudien talde berri seitzeko eta orduen Pela deitzu zuten bajista edo bajua goten zaben norbait ezauten naben eta orduen nebe zanatzen, espaduzue hierrolan virtuoso bat, neu bajua bintzete eusten badakitz. Baina normalien gitarri eukitxen duzu eskutan? Bai, gitarra etxien zauen eta ni baju jole guren hauen izetia, baina gitarra zauen ez etxien gitarra hartu naben eta horrekin hasi nintzen. Egin daigune atzera, hemen Arrasaten gauz, goza aipatu behar dugu derrigorrez, 6 disko, argitaratu zen intxusten, zer hotxapen dituzu? Oso onak. Zapurtzaile esan zantaldia. Hori igual gehiago jentiek esan dagoa, guretzako etzan hainbeste, igual bakoitza bere elementuen zauen, eta gaurtik begiratuta, igual bere gunien ginen bakarrak edo lehenetadikuak, txosnetan ordenadgoi batekin joten genuna, orduen jentie begiratzen zuzkuna, burtsu bat arraro, esaten zabien bateixi hemen nundau,
sekuentzia baketekin jotia orduen apur bat, ez dakit izan traizino moduko bat, eta gainean neu rockeru edo rock edo punk rock mundutik etorritza, hori sakrilegio bat zan, claro. Musika dance edo teknolakua joten gitarrakin eta lan, nire ustez... Ulertu zan gero. Bai, nire ustez ulertu zala eta nire ustez diskatik diskara erakutsi genuen sinesgarritasun bat, hasieran igual ez geneukala, ez? Hasieran igual jentia esaten zen, ze montaje klase da, ez? Hiru flipa bonen zeitzen dago, nire ustez gero ikusi zen basaukela bere mamisa eta gainera gero gaur egun ikusten da proposamen elektroniko edo, pop elektroniko hori garatu dela eta apur bat gu bere egunien esaten genuen, ez? Etorkizuneko musika, do it yourself hori, punk hori, ordenagailu batekin enbizala. Itzosa rosak, zeharo nazkatzen anten, maitasun kantuak. Eta bitxu zekarri duten. Beira. Zenbat urte, ez da? Bai, ez dut esan bier zenbat, baina. Ez dugu esango. Ze, hau disku berezixe izan zen, zeuen kantuak ezen zielako, baina beste batzuk ejota. Eta gaur, eskatuko dutzugu, haine justu, zeigarren kantu ejoteko, zurik bai, hemen zeure anaiak joten eguen, petxikine batera, gaur petxik ez du naparrutik ekarriko, baina anaiari eskatu dutzegu, eta anaiakin batera joko duzu zurik bai. Bai, Zeuretzapen ekartzen dutzu kantu honek? Asko, gainera, kantu berzin honen originala ere bideoklipa Amaia Antzok izan grabatu genuen, Andonin laguntzakin, eta orduen diska hau itxerakoen etzin zan falta, ez? Gozen hasieratan be lagun eta laguntzaile be izen zanez, eta bera moldatu zaben abestisa, gogoratzen duten saioa engenula hor Miatzerrikako elkartean, ondo, eta gero grabazioa be neu parte hartu nahi nolan .8 esartzen, eta bere karpenen zauen, eta... Gaur ben nik uste dut politxak geratuko dela, Amaia Antzokira fango gare. Hantxe da, nola baitxe zure anaian tokisa, segitxuen elkartuko gare berakin. Osoro benetan plazerra. Bai, berdin. Eskerrik asko, sorterik onena. Bai, mi esker. Eskutik eskura gezor diturik, zenbat zulo dun poltsiko, mila putetxe, mila karito, promesa gezur artian goizaldero ito. Bada pirikak baino bihotz beltzagorik, gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Zakurrek hartu nindute, eta hemen nago gatiburik. Euren esku zikin eta traketxetan, Gartzia Gutierrez kale zikin honetan, estatuaren estoleriatan, aiztoz, pistolas, drogas, beisbol makilez inguraturik. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen, aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gaza eta harria besterik ez da behar du, honetarako total
munduak ez du soluziorik. Gazterik ez ingurutan, bakarrik ezin dut arna ezazu. Aterei ezadazu barruan dudan indarra, elkarrekin lortuko dugu, eman diezaioko show. Mundu puta honi. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estaria, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estaria, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen. Aurpegia zuen estalia, baina asmoa argia. Gazte bati lagundu nion banku bat erretzen.